Kaixo, ikasle maitiok. Bideo honetan azalduko dutzuet pausuz pausu zeranin kostuen, sarreren eta mozkinen ariketa bat, bale? Hemen txekoteko du eskeraldien ariketako datuak, eta hemen pizkat zelan egin behar da, bale? Pausuz pausu azalduko dutzuet, eta ia zuentzako lagungarri dan. Bale, hemen deko enpresa bat, eta, zazten duzko enpresa honek, zen basaltzen dauen eta ze gastu ditxun, bale? Hasiko naz, lehenengo eta behin, sarrera kalkulatzen, dala pixka daturik igual errezena, bale? Hemen dago formula, ikusten duzun bezala, sarrera guztira, berdin, presioa, bider, kopurua, bai? Zenbat unia saldu ditu enpresa horrek, ze presiotan, eta horrek markatuko duzku, enpresa horretan zenbat diru sartu dan. Beti inotzutena, hau ez da, zenbat diru irabazten dauen, Zenbat diru ingresatzen dauen, zenbat diru fakturatzen dauen, bale? Horri gero kendu barrotzagu gastuak, bale? Orduan hori die sarrerak, sarrera guztira. Beraz, ariketako datok ikusitza, dinozku, izpilu esel enpresak izpiluak egiten ditu eta 20.000 saldu dituzte. Eta izpiluen presioa 600 eurokoa da, bale? Beraz, 600 presioa bider 20.000 unitate, denboten duzku emaitza, 12 milioi euro ingresatu ditula enpresa horrek, sarrera guztira, izango diez 12 milioi. Hori kalkulatuta, bale? Guazen horien kostuak kuantifikatzera, bale? Eta dakitzen bezala, bi kostu mota ditugu estienak berdinak. Kostu finkoak alde batetik, eta kostu aldakorrak bestetik. Beti, identifikatzeko kostu bat finkoa edo aldakorra dan, beti mirdo zuen la pregunta del millón. Eta da, enpresa horrek 0 unitate ekoiztu edo 1000 ekoiztu, gastu hori aldatzen da? Erantzuna baiez bada, aldatzen bada, kostu aldakor bat izango da, eta gastu hori ez ba aldatzen 0 ekoiztu edo 1000 ekoiztu, finko mantentzen bada, kostu finko bat izango da. Beraz lehenko eta hemen behar duguna da, identifikatu hemen ditugun gastuak ze motatako gastua dien, finkoak edo aldakorrak. Azten azunekin, izpilu bakoitza ekoizteko piezak 100 euro. Bakoitza esaten duzku, beraz horria pista bat badekogu, Baina guazen txera galdera, nik 0 unitate ekoizten badot, piezatan zenba gastatuko 0, esotelako bat bera bezala bili, Eta nik 1000 ekoizten badot, zenba gastatuko dut? Pieza bakoitza 100 badan eta 1000 ekoiztu badoten, pues gastatuko dut 100.000 euro piezatan. 0tik 1.000 aldatu da gastu hori? Beraz hau izango da kostu aldakor bat, Horrengo gastua, lokalaren alokairua, 1,5 milioi euro. Nik alokairua 0 unitate ekoiztu edo 1000 unitate ekoiztu aldatzen da alokairua? Ez, lokal horren jabeak niri hilero kopuru bat korratuko duzta. Independentemente nik zenbat ekoizten duten. 0, 1000 edo milioi bat. Berari berdintzo hori. Berat korreko duzta lokal arabiltziarren kostu hori. Beraz, kostu finkoa da. Ez da aldatzen ekoizpenaren ero kopuruaren arabera. Beraz, finkoa. Izpilu bakoitza egiteko eskulana. Bakoitza horrek bezen dutut bezala noraren pista ematen duzku, eta da aldakorra, Zenik, kasu honetan, langile bateri 75 euro pagatu behar badotzat izpilu bat egiteko, nik 0 izpilu itxen baditut, ez dut inori ez ordainduko, ez dut erabili inoren eskulana edo inoren lan ordurik hortarako, baina nik 1000 izpilu itxen baditut, eta lan ordu bako 75 euro da, 75 bider 1000 ordu, 75.000 euro gastako nitxun, langile horri ordaintzen, beraz gastu hori aldatzen da, zerotik 0 badan ekoizpena edo 1000 badan, beraz aldakorra da. Asegurua, 6.000 euro, aseguru enpresariak korratuko esku diferente guk 0 ekoiztu edo 1000 ekoiztu? Ez. Gastu fijoa da. Nik 0 ekoizten bot, aseguruak 6.000 korratuko dozta. Eta ekoizten bot 1000, berdin. Beraz ez aldatzen, finkoa, Beraz gastu finkoa da. Gero, izpilu bakoitzako izteko makinek behar duten energia. Hau izpiluko 20 euro gastatzen badozta makina batek energia kontzeptuan, ez da izango bardina 0 ekoiztu edo 1000 ekoiztu. 0 ekoizten badot, 0 gastatuko dut, eta 1000 ekoizten badot, 20.000 gasteko dut. 20.000, beraz aldatzen da, aldakorra da. Eta azkenik, Bermeoko udalaren tasak, 300.000 euro, kasunetan, Orduan,
hemen aldatzen da nik 0 ekoiztu edo 1000 ekoiztu? Ba ez, nire dela korratuko duzta lokal hori ukitziarren ibi bat eta zaborrak atatziarren tasa bat. Nik zabor asko atera, dugutxe atera, edo asko ekoiztu, dugutxe ekoiztu, tasa horrek ez diez aldatzen, berdina diez, beraz finkoa da. Vale. Behin hori zehaztuta, gatoz kostu finkotera, eta daukogu. Alokairua, 1000 eta 1.500.000. Asegurua, 6.000 guztira. Eta udaltazak 3.000 guztira, batzen baditzugu, ematen duzku 2.400.000 euroko kostu finkoak. Vale. Kostu aldakorrekin, formula aplikatzen badugu da, kostu aldakorrak unitateko, bider zenbateko iztu dugu. Honek kopuruen arabera diez, beraz, bidertu behar ditugu kopuruagatik beti. Vale? Orduan, nire gomendioa da, hartu, zabaldu parentesi bat, eta markatu unitateko prezio edo kostu guztiak. Vale? Piezak, 1 euro? Ba, 100. Eskurana 75, gehi 75. Energia 20 euro unitateko? Ba, gehi 20. Batzen ditugu danak, eta ematen duzku 185 euro dala kostu aldakorra unitateko. Eta nik, 20.000 ekoiztu ditudanez, 20.000 bati bihartu behar dut. Bai, zehal da, unitateko por unidad. Beraz, kopuruatik bihartu behar dugu bai edo bai. Eta ematen duzku, 3.900.000 euro dizela kostu aldakorrak. Vale? Beraz, kalkulatu behar dugu, kostuak guztira. Bi kostu mota hauek batu behar ditugu. Vale? Orduan, kostua guztira da, kostu finkoak, gehi kostu aldakorren totala. Orduan, itxo badugu, 2.400.000 euro kostu finkotan, gehi 3.900.000 euro kostu aldakorretan, kostuak guztira ematen dozta dela 6.300.000 euro. Eta azkenik, azken formula, ingo dugu bai, kalkulatzeko zenbat diru irabazi dagoen enpresonek realmente, bai, emendeko formulia, mozkinak berdin, sarrera guztira, ken kostua guztira, bai, eta kasu honetan dekoguz 12 milioi euroko sarrera batzuk, eta 6,3 milioiko gastu batzuk, kentzen badotan nik sarrerei gastuen importia, geratzen ja garbi irabazi dituela 5.700.000 euro. Bai, hori izango da, enpresa horrek izan dituen mozkinak. Beraz, bueno, espero bideo hau lagungarri izatea zuentzako, eta, bueno, klasien ikusiko gara, bale? Egunon auki, eta ondo izan, agur.